garai handian, odeiak margosten ezagutu genuen, gero etxeko telebista txikian, baia semanetan, eta gaztea zela abiatu zuen bere ibilbidea, baina egun oraindik ere, arte eszenikoetan murgilduta dabil. Lander Rotaola gonbidatu dugu gaur, txapaldizkarirako. Aupa, Lander? Aupa, kaixo, arratsaldeon. Bueno, zerbaitik aukeratu zenuen aktore izatea? Zer piztu zuen? Ez dakit, nire gurasoak ez dute zerikusirik honegaz, nire aita abokatua da eta nire ama lengua castellanoko andereñoa. Eta ni txikitan futbolara jolasten nuen, atletiken jolastu nuen, eta horrela, eta gero bota zidaten, hortik, atletiketik. Eta, bueno, selektibitatea aukatu nuen, batxillergoa, selektibitatea, eta aukeratu behar nuen, eta ni betidanik izan dut gustoko, sinema, oso sinema salea, oso antzerki salea izan naiz, oso frikia naiz, zu badakizu. Eta betidanik izan dut gustoko hori paiasoarena egitea edo, bueno, antzestea. Eta bokatu nuen batxillergoa, bokatu nuen selektibitatea, eta sartu nintzen Getxoko antzerki eskolan, hor egon nintzen 2 urtez, gero ere hortik bota zidaten. Eta justo lehenengo mailan egin nuen ja nire lehenengo pelikula, La máquina de pintar nubes, Patxo Tellería eta Aitor Mazorena, eta horasi nintzen, ez dakit, nire eta gero gelditu barik, ez? 2008 izan zen, 19 urte nituen, eta, bueno, orain 34 beteko ditut, eta, bueno, hor jarraitzen gara. Izan duzu inoizpena futbol ibilbidea aparte ustearena, ikusita futbolarien bizi maila? Soldataren aldetik bai, asko, benetan, gainera niri atletik bihotzean daramat, zu badakizu, oso futbolzalea naiz ere, baina ez zen nire mundua, nire baritzen nuen ez zela nire mundua, oso leku edo mundu maskulinoa da, eta gogorra, eta ni ez naiz horrela, eta niri gustatzen zaite ere, emozioen mundua edo sentimentuen mundua, eta hori kirolan edo futbolan, batez ere futbolan, hori ez dago, eta nire kulturaren aldeko ez dakit, niri asko gustatzen zaite kultura eta dena hori, eta hori futbolan beste mundu aparta, oso mundu polita da ere, oso gogorra ere, hau bezala, baina ni ez nuen zerikusirik mundu horregaz, eta, nik bihotzen daramate futbola, baina... Jolasten duzu oraindik? Lagun artean? Ez, lesioengatik ez, bakarrik padel egiten dut. Padel edo gimnasio edo crossfit, baina futbola utzi dut, gogorra da, fizikoki. Eta horkatiak txarto ditut, eta dena. Aipatu duzu, ez? La máquina de pintar nubes, pelikula, Patxo Tellería eta Aitor Mazuk zuzendutakoa, lehenengo pelikula izan zen zurea, lehenengo lan profesionala. Ze oroitzapenak dituzu? Izan ere, bestelako Bilbo bat ere erakusten zigun pelikula horrek. Bai, 70 hamarkadako Bilbo ezagutzen da pelikula honetan, eta da hori Bilbo industriala, Franco bizirik zegoen, ere, mundu abertzale hau ere ikusten da, eta ere maketoen mundu hau, oso pelikula gatazkatsua da, naiz eta pintoren eta artistan baten historia kontatu, ere Euskal Herri hori ez den bueltatuko Euskal Herri horien historioa kontatzen da. Ni oso oroitzapen polita ditut, nire debuta izan zen, Loreto Mauleonen ere debuta izan zen, Asier Urube Sagasti zegoen, Ramon Barea, Aitor, Orka Ginagalde, jende asko, eta ni 19 urtegaz, imaginatu. Gainera, hemen oso hurbil grabatu gendun, San Ignazion, eta, oso esperientzia polita izan zen. Bilbon ere grabatu duzu, zure azkenengo beste lanetako bat, La vida padre, aurreko urtean estreinatu zena, guztiz diferentea da, ere ez? Bai, beste Bilbo bat da. Ere isladatzen da, 80 hamarkadako Bilbo hori, ez dakite euritsua, itxusia edo, baina nire nabaritz ikusten da aurtengo Bilbo, Euro Disney hau, dokagun Euro Disney hau. Bilbo polita hau, garbia, bai, polita, niretzako lehen ere oso polita zen. Nik ez dakit, oso oroitzapen polita ditute nire haurtzaroan Bilbo hori ez dakite, itxusea zena, baina niretzako oso polita zen. Eta orain oso ondo dago, oso polita da, turistentzako primeran, baina garestiagoa da, ez deko nire ustez gaueko giro hori, baina oso ondo dago eta oso polita da Europan sartzeko. Lehenengo pelikula horretatik, azken honetara, nola aldatu da Lander Rotaola? Imaginatzen dute gorputzez, baina, ni pertsona bera naiz, eta
Ez dakit, eske besteek esan behar dute uste dut. Ni berdin ikusten dut nire burua, baina imaginatzen dut besteek beste lander bat ikusiko dutela. Batez ere nire lagunak edo, bueno, zuk ezagutzen didazu duela 14 urte. Bai, la máquina de pintar nubesetik. Horrezeratik, zure barituko duzu aldaketa. Baina ni berdin ikusten dut nire burua, ni ez dakit, 18 urteko mutil bat naiz, 34ko gorputz batean sartuta. Komedia film askotan aritu zara, gustatzen zaizu genero hori, edo gustatuko litzaizuke beste genero batean aritzea? Bueno, tukatu zait. Nik ez dut hau aukeratu, zu badakizu, autore moduan edo enkaseiatzen dizute, edo nire gustatzen zait pilo komedia, baina ere drama, tragedia, eta gertatzen zait gauza bat telebistan edo zineman, ia gehienetan komedia egin dut. Baina adibidez antzerkian, ez dakit, beste pertsona bat naiz, edo beste bilbidea dekot, ez da egiten ditut klasiko asko, edo Shakespeare, edo Chekhov, edo bertsoan aritzen naiz, bertsoan ez Euskal Herriko bertsoan, esan dut Calderón edo Lope edo gauza hobetan, Euskal Herriko bertsoak komentuz ez. Baina oso kuriosoa da, jendearentzako kalean naiz el komiko, el Vaya Semanita, 8 apellidos vascos. Oraindik ere ez da bai, ia egunero. Batez ere Vaya Semanita eta 8 apellidos vascos. Eta pasatu dira 12 urte batetik eta bestetik 10. Izugarria da. Baina kalean el komikoa naiz, baina gero, bueno, profesioan edo batez ere Madrilen ikusten didate aktore, ez dakit, antzerkiko aktore klasiko baten moduan edo zeo zer. Beraz, zineman uste duzu ere, enkasillatuta zaudela edo? Bizkatzu bat, bai. Bai, Zergatik ez esan, bai. Zu ikusten duzu nire filmografia eta dira... Dena dira zu personaje antzeko. Eta oso pozik nago, egiteagatik, eta primeran eta asko eskertzen dut. Baina ikusten duzu eta dira, La máquina de pintar nubes, La pequeña Suiza, La vida padre, el cover, ez da komedia bat, baina ere komedia musikal bat da, oso arronago pelikula hortaz, baina ere komedia... Askotan aipatzen duzu, el cover pelikularen postu handia egin duzu personala ere, ez? Bai, gainera zuzendu zuen nire laguna, Segun de la Rosa, asko maite dut, asko miresten dut, eta oso pelikula berezia da, ez da komedia aluso bat, gainera Amazon Primean dekozue, ikusi behar duzue, eta da La máquina de pintar nubes bezala, pintoren pelikula bat zen, hau da imitadoren pelikula bat. Bai, Benidorren kokatuta. Benidorren, gainera ni oso Benidorr salea naiz, agizunez, eta bai oso horrenago pelikula hortaz. Eta ze pelikula gustatuko litzaizuke egitea? Orain amesten horrela. Egina dagoena? Edo egin zelako personaia edo... Gaizto bat egitea. Ez dut sekula gaizto bat egin, uste dut nire bizitzan zehar. Ez da antzerkian pizkatxo bat, baina zineman eta telebistan ez dut sekula pertsonai gaizto bat egin eta egin nahi dut, eta egin aldot. Bai, bueno, teleserietan ere parte hartu duzu, personaje antzekoak ere egin dituzu. Bai, beti pertsonai, ez dakit, bihotzoneko pertsonaiak edo komikoak, bueno, bai, Patrian ere etarra bat nintzen, baina oso etarra ere empatikoa, Amores para siempre ere etarraren papera egin dut, nik uste dut dakoa dela rekord bat, etarraren papera egitea. Bueno, zu eta Mikel Osario. Eta Mikel Osarion artean nukago kompetizio bat, baina aldiz egin dut etarraren papera edo borrokaren papera, 10, benetan, Eta ez dakit, fugitiban egiten nuen Paz Vegaren anaia, eta ere oso bihotzonekoa, oso pertsonai, bueno, tokatzen zaitor, ez dakit aurpegiagatik edo energiagatik, edo ni gainera ez naiz oso pertsona ona, baina hori tokatzen zaite egitea. Ikus-entzunezko lanen inguruan berroa egin dugu, baina antzerkian asko ere aritu zara, eta ibilbide luzea ere duzu. Agian, pelikuletan baino gehiago, naiz eta agian, hori ez, oihartzun gehiago dute ikus-entzunezko lanek. Zoritxarrez jendea kalean ez du ezagutzen antzeslanak, ez ditu ezagutzen antzeslanak. Bat edo bi bai, oso ipitxitxi, oso arrakostatxoa izan da, batez ere Bilbon eta Bizkaian, baina egin ditudan beste batzuk ez da inor enteratu egin dudala, ez dakit, antzeslan bat Centro Dramático Nacionalen edo Teatro Espainolen, jakitzen du, profesioko jendea, baina kaleko jendea hori ez dakita normala da jendea zu ezagutzea pelikulengatik edo telebistagatik. Bueno, egia esan azken urtean, aurreko urtean, bi Shakespeare egin dituzu, ez? Basain urtean. Bai, eta bi obra oso handi, ez? Batetik Erresuma Kingdom, Arriagantzokiak ekoiztutakoa, ekoizpen oso handia izan zen, bertan eginda, baina gero ere, ibili zarete kanpoan, hor erregen, ez dakit, greatest hitsak kontatzen ziren.
Bai, Rosa Kingdom Reinon, Kalisto Biaitu zuzendu zuen, eta nien Enrique Bosgarrenaren papera egin duen. Zintzen gogoratzen zein zen zure erregea. Enrique Bosgarrena, Kenneth Branagh egin zuen zineman, eta ere nor gehiago egin zuen. Tom Hiddleston oso pertsonai polita da, eta sorte handi auki nuen Falstaff, nire Falstaff Jose Maria Pou izan zen. Erderaz Jose Maria Pou eta euskeraz Mitxe Santa Marina. Eta Madrid egin gendun, 56 emanaldi egin gendun, eta, bueno, Kalisto oso zuzendari berezia da. Jende asko gustoko du eta beste jende asko gorroto du. Esan zenuen zu aurkezpenean, ez du inorre pelu itxiko antzeslan honek, ez? Edo oso gustukoa, edo... Bai. Baina Kalisto horrela da, beti denik izan da horrela, ez dakit, Lars von Trier edo Michael Haneke edo zuzendari horik ere horrela dira, jende asko gustoko ditu edo Tarantino agian ere, eta beste batzuk gorrotu dituzte, baina bueno, niri Kalistoren lana asko gustatzen zait, oso berezia da, eta oso divertigarria da berarekin lan egitea. Eta Jose Maria Pounekin hori egitea niretzako izugarrizko gogorea izan zen. Eta bigarren Shakespearea ere, ez da edo nolakoa izan, Queen Lear, Madrilen, Teatro Espainolen, ekoizpen izugarri ederra ere izan dena. Zuiko zenuen, gainera. Bai. Bai, ireki zuen Teatro Espainoleko denboraldi hau, ireki zuen... 3 hilabete egon zarete. 3 hilabete. Eta gainera, asteartetik igandera arte. Hori ere, aktore bat zentak, hori bai da, ezatea lanbidean oso sartuta zaudela. Hori kirola da. Kirola da, bai ez da antzerkia. Eta bai, Natalia Menendez zuzendu zuen, gainera Natalia Menendez ere Teatro Espainolen zuzendaria da, zuzendari nagusia da, eta egin dugu hori Queen Lear, Shakespearen bertsio bat, bertsio femenino bat. Baiz, erregea izan beharrean, erregina da. Erregina da, Mona Martínez oso aktore bikaina gainera, oso kide ederrak iki ditut, eta ere beste ore bat izan da, azken finean Teatro Espainola Europako antxokirik zaharrena da. Eta hor estrenatu dute Calderón de la Barca, Lope de Vega, Valle Inclán, ez dakit, Boro Vallejo, denak estrenatu dute Teatro Espainola. Zugarrizko esperientzia izango zen zuretzako, ez? Bai, ni duela 2018an egin nuen hori, baina sala txikian, areto txikian, Los Otros Gondra. Eta eren egon gara areto handian, eta hor sartzea eta aktore moduan eszenatoki hori horretan egotea, oso hunkigarria da. Aipatu duzu, Los Gondra, trilogia horretan ere parte hartu zenuen. Trilogia bat antzerkian. Hori da, hori pelikuletan baino ez da gertatzen, ez? Bai, ere oso esperientzia polita izan da, gogorra, trilogia bat egitea oso gogorra da, gainera, egin zuten lehena egin zuten 2017an uste dut, Zentro Dramatiko Nazionalean, nik horretan ez nintzen egon. Gero egin genuen bigarrena Espainolen, eta orain egin dugu hirugarrena, CDN berriz, baina egin ditugu 3 jarraian. Beraz, 6 orduko antzeslan bat egin genuen pasaden urtean. 17 aktore, eszenatokian, oso produkzio ederra ere, potente. Bigarren Gondra Bilbon ikusteko aukera izan zen. Antxokian, Antxokian. Baina besteak ez? Ez, jende asko gauz eta oso garestiak dira. Hori eramatea oso komplikatua da. Pena da, ze gaia ere gurea delako. Bai, Euskal Herrian oso gai polita izango zen. Bai, familia baten historia kontatzen du, Los Gondra. Algortako familia baten historia, eta goi mailako familia baten historia. Kontatuko dugu, agian... Eta dago, itzulita dago, euskarara, ingelesera eta polakora, uste dut, atera dute orain justo trilogia hori liburu moduan. Irakurtzen duzu teatroa? Ez da hain ohikoa? Lehen gehiago. Gehiago, ez? Bai, orain ez, orain bakarrik biografiak irakurtzen ditut, ezaki zergatik, horrela eman dit, baina lehen asko irakurtzen dituen, klasiko asko, hori Lorca guztia irakurri dut, Euripide, Sofokles hori bidaltzen dizutena eskolan, eta baina azken bola hontan ez hainbeste, bakarrik biografiak ez daki zergatik. Ikusten dut antzerkia, baina ez naiz orain, ez dut irakurtzen, ez daki zergatik. Klasikoen testu horiek, Shakespeare horiek ikasteko, baduzu sekreturik? Ez, orduak sartzea eta listo, posizio bat bezala egitea da. Bai, testua askoko antzeslanak dira. Niri oso gorra egiten zait, baina egin behar da, eske funtsiaskoa da. Bat bere testoa jakin behar da, jakin behar du, eta gainera antzeslan mota hauetan gehiago. Ezin duzu improvisatu dena oso tinko, izan behar da. Klasikoak nola gustatzen zaizkizu, ekartzen direnean ogoltzara, eguneratuta, fidelak izatea testuari, edo benetan proposamen berri bat ekartzea? Ondo eginak. Ze klasikoak izan aldira,
naiz eta modernizatu edo mantendu gauza, antzinako gauza, izan aldira edo izugarriak, edo izugarrizko tostoiak. Nik ikusi ditute klasiko batzuk, zuk ere, eutanasia hartzeko oso ondo, baina ikusteko dira terribleak eta ondo egin behar dira eta ondo esan behar dira, testu klasikoak ondo esan behar dira, eta ez da erresa, testu klasiko bat ez dagoen kale egitea, oso ondo dagoen kale, baina proiektatu behar duzu eta hitz bakoitza bere garrantzia auki behar du. Testuak normalean pisu asko dauka, testu askoko lanak izaten dira. Adjetibo asko dituzte, adverbio asko, ez da erresa. Shakespeare maite zaitut esateko lau esaldi erabiltzen ditu, beraz, hori oso, bueno... Hortan esperientzian baduzu ikasi duzu dagoeneko, zuzendari ezberdinekin, ez? Baina zuk ere idazten duzu, ez? Bai, bueno, gutxi gora bera. Gauza serioak egin dituzu, aipatu dugun bezala, baina, bestelako lanak ere egin dituzu, Max Sarietarako ere, nominatuta egon zinen, Galder Pérez eta Mikel Losadagaz, bai. Sekula bai, antzeslanagaitik. Eta, izan zena gainera azken urtea, egun menetok izan ginen 2012an, eta gero kategoria hori kendu zuten. Bai, izan euskarazko antzerkiaren kategoria. Hori da, eta Patxoteria erabazi zuen, Jokin Oregigaz. Eta, baina oso esperientzia polita izan zen, hor nominatuak egotea gainera iruro lagunak, eta oso esperientzia polita izan zen. Ez gonen nuen irabazi, baina, Bueno, eurekin batera ere idatzi zenuten Fausto. Fausto... Herritar eredugarria. Eredugarria, bai, egin duen euskeraz eta erderaz, Pabellon 6 eta gero egin genuen korrika kulturalarekin bira bat Euskal Herri osotik, eta... Faustoren historia gaur eguneratu. Marloren bertsioa, zerago Goetheen historia, eta Marlorena asko zere divertigarria da, eta hori hartu genuen. Eta bai, eta Galder Perezekin idatzi ditutain bat gauza, eta zein gehiago, Kaportuta Ferozen alde bat, vamos a contar mentiras. Hori da, egin zenuten elkarrekin. Nik uste dut Galder Perez da, zuk enduta, nik uste dut izango naizela bigarren pertsona gehien ezakite lan egin dudana beragaz. Bai, agian, bai. Gilkitxarok enduta, gero ni, uste dut. Azken duda honetan ere, berriro ere martxan jarri duzue Pitzitzi, duela urte batzuk estrenatu zenutena, oso historia bilbokoa dena, baina gainera azte nagusian, BBK aretoan izugarrizko arrakasta edo erantzuna jaso zuen ikusleen partetik. Ez dela erreza gaur egun hori. Ja, bai, 2018an estrenatu genduen Pabellon 6en, Patxoteria zuzenduta ere, nik idatzi nuen, eta dauz musikariak zuzenean, eta horrela, eta Josep Pitzitzi, futbolariaren historioa da, Miguel de Unamunoren iloba zen, oso goiz hil zen, 30 urtegaz ostra jaten. Bai, oso futbolari, ez gaur eguneko, oso bitzia. Bai. Eta oso estereotipatuta ere ez, Moskor bat. Azken finean, bai, Moskor bat zen, eta oso goiz ostra jaten hil zen Iturribide kalean, Santa Maria kalean jaiota, eta Iturribide kalean hil zen. Eta bai, egin genduen bi aste nagusietan, 2018an, 2019an, gero pandemia heldu zen, eta argi geneukan ezin zela Pitzitzi egin maskariagaz, ez iztorren ingurua galdetuko. Bale. Eta pandemia amaitu da, aste nagusia bueltatu da, eta aste nagusia bueltatzen bazen, Pitzitzi bueltatu behar zen. Badu lekua Pitzitzi Bilbotik kanpo? Pitzitziren historiak? Bai, nik uste dute historia unibertsal bat dela, baina gu bakarrik egin nahi dugu Bilbon. Bilbainada bat da, eta... Bai, gainera eskaini digute kanpoan egitea eta horrela, baina, nik uste dute Pitzitzi hemen jaiota, hemen hil zen, eta jendea ikusi nahi badu, Bilbora etorri, ez? Ere, Bilbo oso polita dago, gainera, oso ondo jaten da, ikusi Bilbo eta gero Pitzitzi. Bestetik ere, egin izan dituzu, bestelako komedia batzuk, ez? Ileniarekin batera ere, amorri humor egin zenuten. Bai. Ez dago maitasuna humorerik gabe? Hombre, noski, zinezkoa da. Bai, estrenatu genuen Euskaldunan, pandemian, Bilboko zierre perimetrala zegoen, gainera oso gogorra izan zen, gure ekoizpena izan zen, 2021ko otsaian uste dut. Eta ere, hori ateratzea gogorra izan zen, baina, Euskalduna bete genuen, eta oso pozik ez dugu gehiago egingo, baina, pandemian hori erabaki genuen, hori egin behar zela, jendea farra egiteko, eta unkitzeko pizkatxo bat. Entzun izan dizut esaten, interpretatzen dituzun pertsonaiak maitatu behar direla, ez epaitu. Bai. Bestela, aktorea ez dagoela komodo, edo? Bai, aktore batzuk esaten dute, nik hau ez nuke egingo, ja, zu ez zara, pertsonaia da.
beraz, egiten baduzu Hannibal Lecterren papera, zara kanibal bat edo, baina bere larruan jarri behar zara, edo berarekin empatizatu behar zara, horrezagatik ezin duzu bere izaera epaitu behar, maite behar duzu eta ulertu behar duzu bere jarrera. Horrela lantzen dituzu pertsonaiak. Ez dakit nola lantzen ditudan pertsonaiak. Niri testuan baten didate eta naturaltasunez egiten dut eta intuizioz egiten dut, ez dakit. Jasotzen duzunean testu berri bat edo proposamen berri bat, nola begiratzen diozu? Oso gidoi irakurle txarra naz. Bai? Benetan, hau, izugarrizko arrakasta izango da, eta gero ez du inor ikusten. Eta beste gauza batzuk irakurtzen ditut, hau, ze txarto, eta gero arrakasta du. Ez naiz oso gidoi irakurle ona. Baina zure lanbidea denez irakurri behar dituzu, ez? Bai, baina ez dakit zergatik, hori sentitu behar da ere. Ze batzutan agertzen zaizu pertsonai oso polit bat, eta sentitzen duzu hau egin behar dut. Ez dakit zergatik, naiz eta diru gutxiago egon, eta esaten duzu hau egin behar dut. Eta beste batzutan asko ordaintzen dizute, baina pertsona ikusten duzu eta dizuz, hau diruagatik, bestela. Ala zer. Horrela ibiltzen zarete, ez? Bai, zoritxarrez. Ez zara geldi geratzen den horietakoa, izan ere, konfinamenduan, liburu bat idatzi zenuen. Perpetratu nuen. Mala persona. Bai. Zure zer kontatzen duzu zure lehenengo novela horretan? Nire bizitza. Bueno, bai, pertsonai zentrala ni naiz, baina ez da nire bizitza, da nire alter ego bat edo, eta azken finean nire alboko jendearen bizitza kontatzen ditut, eta, nire belaunaldiko jendearen bizitza ere, millennial garen bizitza hauek, ez dakit, azken finean, asko ez dakit ikasi dute bi karrera, 3 master eta gero dauz 1.000 euro kobratzen eta bere gurasoegaz bizitzen. Eta pizkatxo bat novelan eleberrian hau isladatzen dugu. Bai, humoretik ere. Humoretik, humor beltza bategaz. Bai. Nola izan da esperientzia hori, liburuarena? Ez dakit, egin nuen divertitzeagatik edo, bidali nuen hainbat editorialetara, eta 4 izan zidaten baietz, eta aukeratu nuen bat, eta ondo joan da, 2 edizio egin ditugu, eta ere oso novela celebrea berezia da, ez da publiko guztientzako, baina ni oso pozik nau. Eta beste bat egiten dudan... Bai, aduzu intentzioa jarraitzeko bideo horretatik? Bai, zergatik ez. Asko esaten da ez direla garaionak artestenikoentzako. Ez dira sekula izan garaionak. Ez dira sekula izan, ez? Nola ikusten duzu orain? Aktore gizan nola... Orain duela gutxi arte, Madrilen egon zara, 3 hilabetez lanean, orain langabezian zaude, baina, laster orain galdetuko dizut zure hurrengo proiektuen inguruan, baina nola ikusten duzu? Euskal Herrian ondo, gainera orain exentzion fiskal honegaz etorriko dira hainbat errodaje Bizkaiara, batez ere Bizkaiara, eta gero izango da ere Gipuzkoan eta Araban eta Nafarroan foruengatik, baina batez ere Euskal Herrian asko grabatuko da urrengo urteotan. Beraz, euskal aktorentzako eta euskal teknikarientzako oso urte politak etorriko dira. Lana egongo delako, eta gian personaje handiak ez badira, pelikuletan personaje txiki asko. Ez da Madrilera joan behar. Nire esaten dira, zergatik dela egiten duzula Madrilen, deitzen diatelako. Ze niri gustatuko litzaidake hemen Bilbon egotea, eta Euskal Herrian... 3 hilabetez, teatro batean, ez? Horrexegatik, eta Euskal Herrian asko lan egitea. Baina azken urteotan, deitzen didate asko Madriletik eta esain beste Euskal Herritik. Eta gainera, niri garestiagoa ateratzen zait Madrilen egotea, ze nire hipoteka dekot Bilbon, nire etxea hemen dekot, eta hor alokatu behar dut. Beraz, momentu batzuetan, nago hemen hipotekagaz eta hor alokatzen, beraz, dirua galtzen dut. Eta niri gustatuko litzaidake gehiago Euskal Herrian lan egitea, baina Madriletik deitzen didate, azken bola hontan. Esan dakoarekin geratuko gara, laster hemen, agian ekoizpen asko egingo direla. Orain zertan zabiltzen, esan dugu langabezian zaudela, baina esku tartean aukiko duzu proiekturen bat. Egon naiz 2 urte gelditu gabe, eta hartu nuen duela 5-6 egun paroa, eta oso pozik nau. Nire etxean pelikulak ikusten eta irakurtzen eta horrela gimnasiora joaten. Eta aurrengo proiektuaz ditute pelikula bat martxoan, baina oso pertsona txikia, baina oso polita, oso divertigarria, eta gero iraian dekot beste antzeslan bat, oso antzeslan handia eta horrela, eta momentuz hori, baina aterako dira gauzak. Ez nago urduri ez ezer ondo nago. Plazer bat izan da, zurekin tartetxo hau konpartitzea, Lander. Berdin.
Elvis Presleyren coverra egiten ausartuko zinen, orain hemen, eske hau txarto deko da, justo, sinusitiasekin nago eta ezin dut, baina beste egunen baten egingo dut, baina, seguru. Eszenatokian zaude eta ring telefono batek jotzen du, bai oso momentu polita da hori, eta gainera askotan gertatzen da hori telefonaren txirrina jotzea eszenatokian, eta, bueno, ez gaitasko gustatzen aktore moduan. Zein da zure estilista? Bueno, Ane Zabala izugarrizko kabro jautza da. Ni naiz nire estilista zoritxarrez, eta nire amaren zoritxarrez batez behin. Zortzi euskal abizen izatea ez da sama, karga, bueno, dekot zazpi zortzitik, Lander Otaola, Arregi, Urieta, Martinez hori ez dakigu agian arabarra da, baina, bueno, momentuz ez da, eta gero beste lau eta denak euskaldunak. Zortzitik zazpi, ez dago txarto, ez? Hollywooden zein pelikula egingo zenuke? La Máscara, Jim Carreyrena, bai. Maitasuna ala umorea, zein da zure aukera? Bueno, gauza bera dira, ez da?